helburu ezan aparkamentuetatik aurrean kotxeik ez pasatzea. Baina plan honen arabera ikusten da, han Oianguko Bihotzen, baserrin ondo nahi duela beste aparkaleko bat. Orduan, ikustea jungo gea, aber, oinez bideoi zenbatekoa den. Berrogeita 10 segundu. Minutu bat. Minutu bat eta 15 segundu, eta 1:30 pauso. Bueno, aiatu gau Oianguko aparkaleko izango da toki honta. Neratzen ikusten dituzuen zuhaitz guzti hauek die udaletxek bota nahi ditunak hemengo aparkaleko hau egiteko. Eta honen aurren, diputazio eskatu ziona zen aholkue, ea zeingo zon zuhaitz hauek bota eta gero, ea birlandatu behar zituen. Eta diputazioak esan zion, baietz, birlandatu inbarra zeuzkela, eta honez gain hau esan zion. Lan hau ondo burutzeko lehen bailen hasi behar da, eta edozein duda izan ezkero, mendietako zerbitzu honekin jarri harremanetan. Donostia 2008ko apirilak 17. Kontua da, zuhaitz hauek birlandatzeko hoberena urtarrileko hilea dela. Bestela egiten dienana sekau, eta ez die bizitzen behize. Gainea, haue bezalako zuhaitzek aitzek die, eta urtarrilen birlandautare oso probabilitate gutxi dare behize bizitzeko. Handoango golzelaia etorria eta jarraian bertako jokalari batzun iritzi jasoko ditugu. Egunon. Nondik etorri zea? Donostitik. Eta golfen bukatzen dezunen zeiten dezu gero? Batzutan lanera eta beste egunetan mendira. Hor adarra, hor hemen bertzen dago. Eta aprobetxatzen dut denbora eta gasolina baitzulia adarrara joteko eta batzutan lanera, noski. Oso ondo, eskerrik asko. Venga, Kaixo? Egunon. Nungoa zehazu? Donostikoa. Eta golfen jokau eta gero zeiten dezu? Lanera joan, bai. Beste gabe? Ez. Egunero. Oso ondo. Bai. Eskerrik asko. Nondik antzatuzu? Andoindarra naiz eta andoinikan. Eta golfen jolastuta gero zeiten dezu? Bueno, hemen daude bi era desberdinak, segun. Bat, jolaste bali maizu kanpon, jolaste bali maizu, importantena da gero hamaiketako hori egitea. Hori da importantena, aurrena pixet izar ditu eta gero hamaiketako egin. Eta etortzen bali maizea igual enteramentu pixet egitea, ja mendikan segidan etxaldea. Dutxatu, bazkaldu eta gero siesta albaldin bada bintzat. Hori da. Eta hamaiketako zeiten dezu hemen bertako tabernan, ezta? Bai, hemen bertan egiten dugu dena. Hemen tabernanin da ondo kontu egite eta orduan oso ondo. Oso ondo. Eskerrik asko, ba? Bai, zuri. Vale. Eskerrik asko. Aktibitate honek ematen den diruen ungiatuko da, herrin edo golzelaien. Adunan gare, abandonautako fitako arrobi baten, dela 10 urte Oiangu plataformako kide batek lur hauek berreskuratzeko bertako lur jabei proposatu zion golzelai bat eraikitzean. Urtebete berandugo, Andoaingo golzelaia irik izan. Lazkauko hondakin inerten zaborte egin gare, eta hortxe, 5 minutu eta oinez, Oiangu dau. Aparkalekuen, isurik, reosota, impacto medioambiental, licencia de apertura. Zein hemen errodune? Enpresa bat, legek ez dituna betetzen? Edo administrazioa beha. Legek egiten dituna, legek betearazteko responsabilitatea daukena, eta gero gainea betetzen ez dituna. Zein da beretan errodune hemen? Bueno, eta guain zer, ikusten da natura manipulatzen deula gu nahi duen bezala. Gu nahi duen forma ematen diogu, pentsatuz ondo egiten nahi gala, gure hobe beharrez. Eta zeinek eman digu eskubide hori? Nun da guai idatzita? Ulertzen dugun garaien inguruen olakoa dan, eta onartzen dugun garaien behar dan bezalakoa. Azken finen, ulertzen dugun garaien gu gizakik naturako parte gehala eta ez gehala beha baino gehiago. Orduan bakarrik egongo gara kondiziotan benetako erabakik hartzeko. Ordi ziarra, zer eskatzen diozu Oianguri? Dirue, lasaitasune, bakea, osasune, eta horren truk,
Ze emateko prestare? Zenbat urte beharko genitun 300 urteko zua izan moztuta gero naturai utziko genion zorra ordaintzeko? Hirurehun urte beharko genitun gure zorra kitatzeko. Bueno, zingo ego jangokin. Oin arte bezala jarraituko dugu. Natura diru bezala ikusten duenan txako utziko dugu. Gure ondorengo izor bat utziko diogu naturakin. Edo bertan integratuko ga, naturan integratuko ga eta bere hizkuntza berdina hitzingo dugu. Eiaspa zubiaini zuotz baien naiena oilur enelur enea xoritua noraturat biegales haidian gure hitzak esan berriz esan ez daitezela astu ez daitezela